Nafarroak koronavirusaren 252 kasu positibo berri zenbatu ditu asteartean. Donibane eta Sanduzelai auzoetan erregistratu dira kasu gehienak, jarraian Tutera eta Lesakan. Nafarroko osasun plataformako ordezkariak kontingentzia mankomunak osasun publikotik aseguruen mutuetara pasatzearen kontrako protesta egin dute gaur Landabenen. Euskera bideak eta udaletako euskera zerbitzuek gurasoentzako era eskola sortu dute familiei baliabideak eskaintzeko. Bizitzak erdigunean jarriko dituen eta Nafarroko gobernuaren aurrekontuetan gorpuztuko den eredu aldaketa bat eskatzeko mobilizazioak antolatu ditu Nafarroko eskubide sozialen kartak. Hilaren 19an ekitaldi eginen dute eta azaroaren 28an manifestazioan. Iruñeko udalak segurtasuna eta mugikortasuna hobetu ditu hiriburuko 5 ikastetxeren inguruetan. Pamplon UP bonuen bigarren edizio beste sektore batzuetara zabalduko da, hala nola elikadura akademiak eta aisialdi eta kultur zerbitzuetara. Sustrai Erakuntza Fundazioak abiadura handiko trenaren inguruan eskatu du ez bideratzeko aurrekontu publikorik Nafarroko ingurumena eta ekonomia suntsitzera eta ez botatzea denen dirua ondorik gabeko zaku batera. Nafarroko gobernuak berriro programatu du sormen eta kultura industriak sortzeko eta hazteko ikastaroa. Bizitxoko konpondu zure bizikleta lantegia ingurumen hezkuntzarako museoan ostegunean arratsaldeko 6etatik 8etara. Parte hartze saioa Iruñako 2030 transizio energetikoaren eta klima aldaketaren estrategiaren herritarren foroa online ostegunean arratsaldeko 6:30tik 8etara. Asteartean Nafarroan 3.459 PCR eta antigenoen testak egin ondoren 252 personak positibo eman dute. Kutsatuen kopurua igo izan arren positibo tasa 7% jaitsi da. Naiz eta eguneko positiboen kopurua zeo zer igo, positiboen tasa behera egiten ari da eta hori beti albiste ona da. Udalerri gehienetan behera egin du kutsatuen kopuruak, halere nabarmentzen dira Donibane auzoa 15 positiborekin eta Sanduzelai 11rekin. Nafarroan 22 personari eragiten dieten 2 agerraldi izan dira azken egunotan Lesaka eta Iruñako San Fermin klinikako adinekoen egoitzetan. Koronavirus kaso aktiboen kopuruak gora egin du 136raino, hau da zentroietan bizi diren personen 2,75. Gaixotasuna hartu duten persona gehienak egoitzetan daude eta ez dute ospitaleratzerik behar izan. 106 zehazki goietatik 42 sintomaren badute eta 64 lagunek sintomarik gabekoak dira. Beste 26 bitarteko baliabidetara eramanen dituzte, 4 personak bakarrik behar izan dute ospitaleratzea. Lesakako Andramaritzar egoitzan 12 positibo identifikatu dituzte, 8 personak gaixotasun beren zentron igaroko dute eta beste 4 bitarteko baliabidera eramatea erabaki da. Iruñako San Fermin klinikaren kasuan 10 kasu aktibo atzeman dira, 7 persona zentroan daude eta 3 bitarteko baliabidetara lekuz aldatuko dira. Bestalde, 251 alta epidemiologiko izan dira jada eta ez da ondoren isolatua behar izan. Osasun langilei dagokionez, bajak 66 personak eman dute emaitza positiboa, 43 gaixotasunaren sintomak dituzte eta 23 sintomarik ez dute. Uztailaren 1etik 57 adineko hil dira egoitzetan, 38 ospitaletan eta 19 lagun egoitzan bertan. Azkenik aipatu Nafarroko 475 ikasle beraien ikastetxetara itzuli direla aurrez aurreko eskola jasotzeko konfinamentua amaitu ondotik. Era berean, 234 konfinamenduan sartu dira azken 24 orduetan. Nafarroko osasun plataformak deituta Volkswagen, Nafarroko CGTL eta Lab sindikatuetako ordezkariak goizeko 11etan elkartaratzea egin dute Nafarroko osasun bidea lan osasuneko institutuaren atarian, Landaben poligonoan. Bertan eman duten prentsaurrekoan Nafarroko osasun publiko aldarrikatu dute eta Volkswagen enpresak kontingentzia mankomunak osasun sistematik mutua aseguruetara pasatzeko berriki sinatutako akordioaren kontra mintzatu dira. Hemen gaude Volkswagenetik etorri gara, mutuaren arazoa izan dugulako, hor sartu dizkigute kontingentzia komunak edo mutuaran, eta horrek ekartzen duen
gabezia sistema publikoan pixka bat laguntzea eta betorri gara manifestazio, konzentrazio honetara, hori esatera. Egin duena Volkswagenek dela sistema publikoa kendu dirua eta hori pixka bat salatzera. Euskera Bidea Euskararen Nafar Institutuak eta Euskera Zerbitzua duten Nafarroko tokiko erakundek gurasoentzako era eskola online eskola jarri dute martxan. Horren bitartez laguntza eta baliabideak eskaini nahi dizkiete euskera barne duten ereduetan eskolaturiko haurren familiei. Xede horrekin zuzeneko 3 online saioko zikloa antolatu dute euskaraz eta gaztelaniaz. Iñaki Eizmendi, Nerea Mendizabal eta Julen Linazosoro espezialistak saiatu eginen dira familiek beren seme-alabei hizkuntzak ikastean laguntza ematea sustatzen. Hala, auspoa emanen zaie haien autonomiari eta motivazioari eta gurasoei berriz interneten daukan euskarazko baliabide teknologikoak ezagutaraziko dizkiete. Azaroaren 16an seme-alabei euskara eta beste hizkuntzak ikasteko nola lagundu ahal izango du Iñaki Eizmendik. Azaroaren 18an Nerea Mendizabalek baliabideak eskainiko ditu haurren autonomia, motivazioa eta autoestimoa sustatzeko. Azkenik hilaren 25an Julen Linazasorok sarean dauden euskarazko baliabidez, Google Lanabesez eta zibersegurtasunaz jardungo du. Saio guztiak zuzenean eta streaming bitartez emanen dira Era Nafarroaren YouTubeko kanalean, arratsaldeko 4etan euskaraz eta 6etan gaztelaniaz. Aukera izanen da zuzenean galderak egiteko WhatsApp eta YouTubeko kanalaren txata baliatuz. Saioak debalde izanen dira eta ez dago aldez aurretik izena eman beharrik. Euskera Bideak eta honako udal mankomunitate eta batzar nagusietako euskera zerbitzuak antolatu dute ekimena Agoitz, Ansoain, Aranguren, Aitzibar, Auriz, Barañain, Baztan, Berriobeiti, Berriozar, Burlata, Galar Zendea, Oltza Zendea, Erro, Esteribar, Etxauri, Lizarra, Uarte, Lizoain, Arriasgoiti, Lozaide, Orkoien, Iruña, Gares, Tafalla, Atarrabia, Zizur Nagusia, Bortziretako euskera mankomunitatea Irantzu, Malerreka, Nafarroko iparraldeko euskera mankomunitatea Sakana, Izarbeibar, Aezkoa, Erronkari eta Zaraitzuk. Eredu aldaketa bat eskatzeko mobilizazioak eginen ditu eskubide sozialen kartak. Zerga eta aurrekontu politika baten aldez, azaroaren 19an ekitaldi bat egingo da eta azaroaren 28an kolektibo sozial eta sindikalek bat egingo dute Nafarroko hiriburuko kaleak zeharkatuko dituen martxa handi batean. Bizitzak erdigunean jarriko dituen eta Nafarroko gobernuaren aurrekontuetan gorpuztuko den eredu aldaketa bat eskatzeko mobilizazioak izanen dira. Iruñako udala lanean ari da hiriburuko 5 ikastetxeren inguruetan, eskola ingurune segurua bihurtzeko. Zemain neurri xume hartuta, ala nola hurbileko espaloiak handitzea, aparkaleku plaza gutxitzea edo inguruko oinezko pasabideak murriztea. Espazio handiagoa gordetzen da oinezkoentzat eta horrek segurtasun handigoa zein mugikortasun hobea dakarzkie ikaslei eta haiek laguntzen dituztenei. Neurri horiek Larraona, Amaiur, Santa Catalina Eskolapioak eta Bazkez de Mella ikastetxen ondoko gunetan gauzatuko dira. Eskola ingurune seguruak ekimenaren helburu nagusia da ikasleen eta haiek laguntzen dutenen segurtasuna bermatzea, baina abiatutako neurriek espazio berriek ere lortzen dituzte hautatutako gunetan, bai eta eskolara joateko mugikortasun aktiboa bultzatzea ere. Gainera, egungo osasun testu inguruan oinezkoentzat toki gehiago irabazteak positiboki laguntzen du pertsonen arteko distantzia soziala gordetzeko beharra betetzen. Eskola inguruetan hartuko diren neurriek aparkaleku plazen murrizketa aurreikusten dute, bai eta ikastetxen ondoko kaletan zirkulazio volumena murriztea ere. Bereziki ikastetxen sarrera ondokoetan. Aparkaleku plaza murriztearen ondorioz irabazitako espazioan egoteko eta jolasteko eremua jarriko dira. Halaber, zirkulazio arintzeko elementua jarriko dira Iruña 30 hiria plana ezartzeko. Eskola ingurune seguruak lortzeko neurriek garraiobide jasangarrien alde egiten dute eta erraztasunak ematen dituzte horiek erabiltzeko. Hori horrela, bizikleta, patinak eta patineteak aparkatzeko tokiak erreserbatuko dira hezkuntza barrutietan edo haien inguruetan.
Planak seinaleak instalatzea ere aurreikusten du ikasleen sarrera eta irteeretan bidea araudia zorroz betearazteko, eskola ingurua, espazio segurua eta elkar bizitzako izatea lortzea. Pamplonuk Gora Iruñeko negozio kanpainaren bigarren edizio berriz ere 30% deskontu bonuak eskainiko ditu eta establezimenduen parte hartzea beste sektore batzuetara zabalduko da, hala nola elikadura, akademiak eta aisialdi eta kultura zerbitzuetara. Nafarroko aldizkari ofizialean argitaratu dira administrazioak establezimenduetarako antolatu duen programaren oinarriak. Bigarren deialdia deskontu bonuetarako diru laguntzak banakako ebaluazio araubidean saltokietako, ostalaritzako eta zerbitzuetako kontsumoa 2020an sustatze aldera. Beste berritasun bat da 18 urtetik gorakoek gehienez ere 25 bonu eskura ditzaketela. Lehenengo edizioan 5 ziren. Ez da beharrezkoa izanen Iruñan erroldatuta egotea erosketa egiteko. Bonu bakoitzak berriz ere 14 euro balio ditu eta 20 euroko erosketak egiten halko dira, hortaz, 6 euroko aldea udalaren diru laguntza izanen da. Aurreikusita dagoen bonuak hurrengo astean salgai jartzea eta abenduaren 13 arte trukatu halko dira. Udalak onlineko prestakuntza eskainiko die atxikitako establezimenduei zalantzak argitzeko. Azaroaren 16an astelenarekin eta 17an astearterekin izanen dira www.pamplona.es webgunean. Azaroaren 17an gaueko 12an amaituko da establezimenduek izen emateko epea. Deialdiari heltzen halko diote, deialdian adierazitako baldintzak betetzen dituzten Iruñako saltoki eta negozioek eskaera eginez egoitza elektronikoren helbide honetan, bat egiteko eskabidearen epea asteazkenean hasiko da, azaroaren 17an astearterekin amaituko da gaueko 12an. Deialdiaren xedea da Iruñako saltokietan eta ostalaritza zein zerbitzu establezimenduetan erosketak sustatzea. Koronavirusaren pandemia jarduera etetearen ondorioz, larri kaltetuta dagoen sektore horren garapen ekonomikoari bultzada emateko. Erosketak gertuko saltokietan egitea suspertu nahi da, hiri eredu biziari eusteko, herritarrengandik gertuen dauden saltokien eskaintza zabala erakutsiz. Hala erdigunean daudenak nola auzoetan daudenak. Lehenengo edizioan 44.969 bonu saldu ziren eta Iruñako udalak dagoeneko ordaindu die bonu bakoitzeko 6 euroko diru laguntza ordainagiriak modu egokian aurkeztu dituzten merkatariei. Parte hartu zuten establezimenduetik gehienak moda eta oinetako saltokiak, tabernak, jatetxeak eta farmaziak ziren. Ondoren ilapaindegiak eta bestelako zerbitzu personalak, altzarien eta etxeko ekipamendu eta elektronikako saltokiak, liburu dendak, lora dendak, optika eta konponketa lantegiak zeuden. Zerrenda honako hauekin osatzen zen argazki dendak, erabilitako ondasunak eta antikuarioak, bitxi dendak, lurrin dendak, jostailu dendak, etxeko ehunkiak, kafetegiak, drogeriak, ostatuak, esteticistak, musika instrumentuak, ortopedia, fotokopiak, bidai agentziak, fisioterapia, zerbitzuak, ortopediak, ikustegiak, dietistak, podologoak, masaje mailak eta goixo dendak. Abiadura handiko trenaren ingurumen eraginaren adierazpena iaztik iraungita dagoela salatu du Sustrai Eraikuntza Fundazioak. Espainiako Transizio Ekologikorako Ministerioaren jakinarazpena urtebete geroago iritsi zaiela kritikatu du fundazioak. Sustrai Eraikuntza Fundazioak azaldu duenez, kasualitate baten ondorioz izan du iraungitzearen berri. Duela urtebete iraungita dago abiadura handiko trenaren Iruñerriko zatiaren ingurumen eraginaren adierazpenan. Fundazioaren esanetan horrek esan nahi du, Nafarroko eta Estatuko gobernuak sustatzen eta dirua gastatzen aritu direla auzitegiek ere iraungitzat jo dituzten obretan. Gainera administrazioek helburu berarekin jarraitzen dutela nabarmendu dute. Europako aurrekontuekin eta funtsekin lotutako azken ekintzetan ikusi ahal izan den bezala. Fundazioaren esanetan Maria Txibiteren gobernuak abiadura handiko trenaren obrarekin jarraitzeko 62 milioi euro gehiago gastatzea aurreikusi du eta azpiegitura horren zein Nafarroko ubidearen lanak krisiari aurre egiteko Europako funtsa jasotzeko proiektuen artean sartu ditu. Sustrai Erakuntzaren hitzetan abiadura handiko trenaren obrak ez doaz inora, tren hori ez da beharrezkoa komunikazioak hobetzeko eta okertu ere egingo ditu.
Izan ere, helburu bakarra bidaiariak hiri handien artean leku aldatzea da eta hori trenbide arruntarekin egiten da. Zeinak kaltetu ateratzen ari den baliabide guztiak abiadura handiko trenarera bideratzearen ondorioz. Horregatik guztiagatik eskatu du ez bideratzeko aurrekontu publikorik Nafarroko ingurumena eta ekonomia suntsitzera eta ez botatzea denen dirua ondori gabeko zaku batera. Nafarroko gobernuak kultura zuzendaritza nagusiaren eta Nafarlansaren Nafarroko enplegu zerbitzuaren bidez kultura sormen eta ikus-entzunezko industrietan ekitea ikastaroa programatu du berriro. Prestakuntza ekintza berritzailea da eta iaz jarri zen abian sektore horretan enpresak sortzea eta haztea sustatzeko. Erronkari begirako metodologia aktiboak erabiliz urtarrilaren amaiera eta martxoa bitartean emango da eta izen emateko epea zabali dagoia da. Bizitxoko konpondu zure bizikleta tailerra ingurumen hezkuntzako museoan ostegunean arratsaldeko 6:00 8:00. Espazio hau bizikleten konponketari buruzko ezagutza partekatzeko eta bizikleta prestatzen edo beste pertsonei laguntzen zaien bitartean gozatzeko helburuarekin sortu zen. Horretarako, Juanjo Iriarte konpontzen aditua izango da, bizitxokora etortzen diren pertsonei lagun eta aholkuak emango dizkiena. Iruñeko 2030 transizio energetikoren eta klima aldaketaren estrategiaren herritarren foroa online azaroak 12 ostegunean arratsaldeko 6:30 8:00. Herritar guztiei zuzendutako saioa honen bidez Iruñako energia transizioaren eta klima aldaketaren estrategiaren garapenaren berri eman nahi da. Iruñan energia balantzea eta espero diren inpaktuak aurkeztu eta udalerrian ezarri beharreko arintze egokitze ekintzak identifikatu. Saioa online egingo da eta izen ematea zabali dago parte hartu nahi duten.